aurren irakurle talde hau sortzen da, bueno, uxuetan erarteko elkarrizketa batetik, berak ekarri zuen ideia, egia esan, Oiartzungo aurren irakurle taldea oinarri hartuta edo, eta hemen biltzen dian ez, helduen irakurle taldekoak ideia bota zidan, eta hortik tiraka pixka forma eman genion, eta udalari aurkeztu genion proposamena. Helburua zein dan, ba, bueno, literaturaz gozatzea, eta aurrak, ba, bueno, liburuetara gerturatzea. Berrogei umetik gora elkartzen dira hiru irakurle taldetan, eta urten ustez laugarrena jarriko dela martxan DBH bateko gaztetxoekin. Bueno, gidaria ezagutzen dut, Xabi Salaberriak eramaten ditu talde hauek, eta ba, niri iruditzen zitzaidan zoragarria. Hau da, ez dakit ez, ba, izugarrezko, ez dakit, kirolen inguruan izugarrezko eskaintza dago oro har, ez, herrietan, hau ema dukagu musika eskolare, ba, daude dantzak, kiroldegiak hain badauz eskaintzen ditu, baina esango genuke, ba, literaturaren eta humanitateen inguruan, ba, umeentzako eskaintza oso murritza dela, oro har, eta hori elkartzen da, Oiartzungo goxoki hori elkartzen da, ba, nire, bueno, aspaldi xamarreko kezka batekin, eta da humanitateak oro har eta bereziki literatura hezkuntzatik kanpo gelditzen ari dela, hezkuntza araututik kanpo. Irutzen zait batzutan eta gero eta gehiago nahasten diala liburua eta literatura. Eta liburu forma daukan guztia ez dut uste literatura danik, eta horrekin ez naiz esaten ari, ez, literatura jasoa irakurri behar dugunik danok, baina helduen literaturan badagon bezala kritika, daude elkarrizketak, irakurle taldeak daude, liburuei buruz hitz egiteko hainbat foro. Aur literaturari buruz edo, bueno, aurrentzako edo aurrek ere irakur dezaten sortzen da literatura horri buruzko ez diskursorik, ez kritikarik, ez elkarrizketarik dago oro har, ez, gizartean, ta horrek irutzen zait pobrezia batera garamatzala. Eta uste, atrofiatu egiten gaitula. Hau da, iritze zait kirol baten antzekoa da literatura. Entrenatuta baldin bazaude zure gozamena onditu egiten da, eta gozamen gero eta sakonago aurkitu dezakezu era askotako liburutan, topatu behar duzu zein da zure kirola, zein da zure liburu mota. Baina txikitatik muskulo hori atrofiatuta baldin badaukazu liburuetara sartzea gero eta zailagoa da. Ez baudelako hainbat gako, izan fikzioarekikoak, izan paktu literarioari dagozkionak, ez ba, tonuari dagokionak, testuaren antolamentuari dagozkionak, fantasiari dagozkionak, ba, entrenatzen ez baldin badituzu ulertzen ez dituzunak edo kostatzen diranak. Orduan, ba, bada nahi bat edo, esateko, bueno, ba, sortu dezagun toki bat, literaturaz gozatzeko, elkarrekin hobeto irakurtzen ikasteko, gehiago gozatzeko, hitz egiteko, esperientzia konpartitu batetik abiatuta, eta, bueno, literaturarako ate hori bitzait bakoitzarena desberdina dela, ez, ba, batzuri pentsamendua lantzeak ematen die plazerra, beste batzuri emoziotatik konektatzea, beste batzuei abenturak, beste batzueri ilustrazioak, beste batzuei fantasiak, beste batzuei historiak, eta, bueno, saiatu gara alik eta zerrenda anitzena edo askotarikoena osatzen, hasi algun ilustratuetatik, poesiara, novela, komikia, bueno, bakoitzaren gustuak topatzen alegindu gaitezen, baina gustuak zabaltzen saiatu ere bai, eta helduekin egiten dugun bezala, ez, ba, elkarrekin irakurtzen, nik uste hobeto irakurtzen dela eta gehiago gozatzen dela edo bi aldiz gozatzen dela. Aurren irakurtze taldea dago bideratuta LH5, LH6ko aurrentzat, hau da 10, 11, 12 urten bueltako aurrentzat. Nik Xabirekin hitz egin unean galdetu nion, nondik hasi zian behi, eta berak esan zian hori 5. eta 6. mailatik hasi ziala. Deskartatu genduen DBH, ba, ia Zarautza joten dialako, eta eskolaz kanpoko gauza asko Zarautzen ite dituzte, eta ia sakabanatuago gelditzen dira aurrak, eta ez hain getarian kontzentratuta. Eta gero, ba, irakurketa lagundu hori babesten eta honesten degun arren, ba, izan daitekelako adin bat, ja, ba, modu autonomoan desente bueno, irakurri eta ulertu dezaketena, ez? Eta orduan, ba, hortik astea pentsatu gendun, nunbaitetik aste aldera. Aurrak irakurtzen duten literatura, hemen gutxienez, liburutegi honetan, bueno, batez ere izaten da
bildumetan oinarritzen da. Ba, izan daitezke hemen atzean ditugun ba Gata Misteri edo Amanda Black edo Onin eta holako bildumak ipitzen dute arrakasta. Gu gehiago saiatu da zentratzen liburu bakarretan edo bildumetatik kanpo dauden liburuetan. Txostenean jartzen genduna esan ez, euren kabuz ezagutzera iristen ez dira liburu batzuk ere euren eskutara jartzea. Ez badaude helduen literaturan ere bai, badaude liburu batzuk irakurleari esfortzurik egin gabe iristen zaizkionak, eskaparate guztietan daudenak, izan umentzat, izan helduentzat. Eta helduen literatur taldea ere bada, bueno, ba, hortik arago, ez ba, erabateko edo besteko balio literarioa eta elkarrizketa interesgarria sor dezaketen liburuak proposatzea. Eta umeekin ba, antzeko zerra egin dugu, eskotan pentsatzen dugunen hor da gazte literaturan, ba, pentsatzen dugu, ba, hori ez, beren beregi beraientzat sortutako testuetan. Eta nik uste, aurta gaztentzako literatura izan daitekela, bueno, literatura. Eta azken baten etiketa komertzial bat da, neurri batean, ez? Garai batean, zian aurta gazte literatura bihurtzen ziren, literatura horretatik hautaketa bat egiten zen, putzu sakon horretatik, zaituko zeintzuk dira hauek ere gozatu ditzaketen liburuak. Mobidik ez da aurreta gazten zat sortua izan, ez da, literatura da, eta baina horrekin ere gozatzen zuten aurrek, ez? Orduan, bueno, danetariko liburuak aukeratu ditugu. Egin dugu liburu zerrenda bat, batez ere usio proposatu dituen liburuekin. Liburu zerrenda hori aurkeztuko diogu aurrei, iraileko aurkezpen saio hartan, eta bizkateren artean osatuko dugu izango den liburuen zerrenda edo hori da. Lehenengo liburu aia aukeratuta dago. Liburu ilustratu bat da, Itxasargia izena duna. Igual, lehenengo begikolpera eman dezake liburu infantil xamarra, ilustrazio asko daukalako. Baina, bueno, nik irakurri nunean asko unkitu nindun liburu bat izan zen, ditzik dala, liburu ederra edozein adinetan irakurtzeko, ez? Eta orduan, bueno, bajutea igual, momentu batean infantila iruditzen zaien liburu batetik, gero erronka bat iruditzen zaien liburu batera, eta ikusi bakoitzak zerren mandien. Poesia ere sartu dugu, bueno, ez adibidez, Inigo Astizen Joemak eta Polasak liburua, edo Begiak zeru mugan, Miren Agurmea beren beste poesia liburu bat, bueno, esperimentatu eta ikusi. Ingo duguna da, liburutegiak, liburutegien arteko maileguaren zerbitzuaren bidez, eskatuko ditugu, hilabetero, garaiz iristeko, beste liburutetatik liburuak eta aurrek, bueno, erosi behar ez izateko. Iraileko aurkezpen saio hortan banatuko diegu ia lehengo liburua, zekaro urrira ja, beraiek irakurrita etorriko dira. Eta hola, urrian azaroko liburua banatuko zaie, azaroan abendukoa, eta urretik aurrerako liburuak beraiek aukeratuko dituzte zerrenda horretatik, eta jongo gara ikusten ez, ba, zer egiten zaien interesgarri, zer egiten zaien zaila, batzutan zaila dana interesgarria izan daiteke eta jarraitu nahi dute hortik. Nik uste irakurtzen ikasten degula zeharka. Hau da, ez dago ikasten klase magistralen bitartez, baina badaudela eman daitezkela zeharka gakoak ere, ez? Eta ni helduen taldean ere denborarekin, ez da, saiatzen zera, ez dakit hitz egiten espazioez, hitz egiten pertsonaiaz, hitz egiten tonuaz, estiloaz, hitz egiten ikuspuntuaz, karo, zuk hori botatzen badezu, lehenengo egun batean, baina irakurleek hortaz hitz egiten dute. Igual izen horiek aipatu gabe, ez ordan ikaibiz pentsatu dut, kartulina batzutan, plastifikatuta ez, da ekartzea olako hitzgako batzuk lurrean edo maiaren erdian egongo dianak, izan daiteke gaia, sentimentua, pertsonaia, espazioak, tonua, hizkuntza, eta bueno, hor egon daitezela eta norbaitek esaten dunean, ez, ba, jo, eske amonak hau egiten dunean, ez, eta igual zuten ikutu indizakezu, ez, ba. Edo nola, ez, ba, jo, hor itxasargian, eta esaten dunean, ba, nola juten da, itxasura, ez da, ez der, eta deskribatzen dunean, itxasargia bera eta baratza, eta, ba, igual, ez da, hor egon daiteke espazioa, ez, eta deskribatzen, nola deskribatzen du. Baliteke baten balti marrazte asko gustatzea, ez, ba, bal proposatzea, ba, jo, ba, irakurtzen aizatela, nahiko bazen dute pertsonaiaren baten marrazkia egin eta elkarri eta gero jarri genezak, ba, nun baiten, edo ikusten baldin badezue zuek liburu hau hartuta, ez, askotan liburuek bauzkate ilustrazioak toki batzutan,
Esatea, jonik ez nuke esten hau deskribatuko, osea, marraztuko. Beste bat marraztuko nuke, zatik amarraztutu, nik hau ingo nuke. Ez dugu esan, idazle gonbidatu bat, idazle edo ilustratzaile gonbidatu bat ekarriko dugu urtero. Zarautzen irakurle taldea martxan jartzen bada, ara beste bat jungo da, agian daiteke topaketa bat, agian etorre daitezke hango aurrak ona idazlea datorrenean, eta hemengoak ara eta urtean ba, bi idazle edo bi ilustratzaile ezagutu. Nei naiz buruari bueltaka, ez, ba, ze ariketa diferente egin daitezken, ze proposamen, ba, beraiek, bueno, beraiekin probatzeko. Eta ni ikastera dator, nik ez dut inoiz aurren irakurle talde bat gidatu, baina iruditzen zait, adina gora bera irakurlea irakurlea dela, eta pertsona osoak dela, eta dela azken batean esperientzia konpartitu horren, irakurketa konpartitu horren inguruan ari muturrak ematea, galderak egitea, eta batez ere beraien hitza baloratzea. Izen ematea oso ondo dijo, bai? Amabi aur apuntatu dira, izena eman dute amabi aurrek oraingoz, eta, bueno, guk burutan genekan amabosten zenbaki hori, hortikan gora ere, bueno, ikusiko dago, baina Getariako aurra batez ere, zarautzik baten batek deitu dure bai, eta, bueno, pozik. Iraiak 16 arte dago izan ematea irikita, oain ere, guztaian zehar. Zea liburutegira deitzea besterik ez da, korreoz ere bai erantzuten ari naiz, edo honea bertaratzea eta informazioa barra da, ba, nik azalduko diet. Ba, momentu polit bat izan da dira, ba, hilean behin elkartzen den talde txoa, pantailetatik eta estimulotatik eta mugimendutatik eta, bueno, hortik ez datorren beste plazer mota bat konpartitzera, eta gehiago pausatik, hitz egitetik, elkarri entzutetik.